Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbiñe Larrearen podcasta. Sendabelarrei buruzko bitxikeriak, erabilera praktikoak eta belarren munduan aritua eta aditua den jendeari elkarrizketak. Bi astelenean behin argia.eusen. Beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteruak eta beste flipau batzuk. Lehenik eta behin, kaixo Asier. Epa, Kevin, dena ondo? Ez, Bai. Bakigu. Vale. Horretik berba egin dugulako? Eta azken aldion berba besterik ez duzulako egiten. Puta kumia. Vale. Sentitzen dut. Sentitzen dut asko aparado espazioa? Uin digitalena, bai. Vale. Bai. Baki zei buruz agitzen berba. Kontratua begiratu gabe. Nere maitaleari buruz agitz? Zure maitaleari buruz. Maitale metaforikoa. Nere beste irratzaioa? Bai, erratxaioa asko ditza asko ditza. da, furgoneta, existitzen ez den furgoneta batean garatutako saio batez ari bazara. A ber, existitzen da, baina beste batzen jabetzen. Ja. Jabetza zaudatuta. Ja. Kaixo Izar? Kaixo, zelan, zauzie. Ja, ni gaizo egon naiz azte honetan eta botxa pizkat ere izan dut hola marrantarekin, baina bizarrenare gogor jodu, oinatien virus putonek, ez? Normalian botxa grabetu egiten du. Bai, aurrekoan kiston joerria botan egon da jota gaixotu inaiz, ta. Bai? Jota gaizki. Bai, Txipillu, Jota gaizki. Ja. Bai, Zer hartu zuen, drogak? jota pila droga, jota guztau itxenxat. Drogak hartzea? Drogia. Bai, zehai. Ja. Buah. Ez benetan? Bai, Mira. ez dut ikusten zurra hundixak, otela? Ba. Benze, horreati da, o zur haundixak otzulako hartzen duzu? Bixak, Hori, galdera erretorikoa da. bixak. Ai, ama, bizar. Ja. Bueno, espero zudatik. Ja, Ez zure, ematen. Bueno, egia esan askotan ikusi dut jorgan, eta, Bai. bueno, a ber, nik zure be bai, bakit ikusta itxenxatzula. ja. Bai, dena. Eh, Barakai be bai, joe. bai? Joe. Ja. Piruleta bat baino gehiago. Bai, baina nik izarren nahi, izaera hau ez nekan ezagutua. Baina, bueno, eso. Bai, Bere, festa ardura berea zan. Eta bain arte ez du zer egin. ez duzu antolatu ondion gure festarik, ez? Ez baina ingot. Bai. Kiston joergia. Vale. Ez Bueno. dakite zer gehiago esaten, oinatiarrez. Ez? Ja? Ja, bai. Hori izan da dana? Joder, me cago. Zer presio, zuzeneko presioa, Bai. Ez que jarriat hemen pantalla bat ora, debian, zer da hau? Bai, ez ni jarri dut. Ze ba? Nik usteko? Bestela, ez, hasi ikusteko. Hori da. Vale. Dalako paisaide bat nola Vale, luko vale. du gure oinatearra. Ja. Zu zein zara? Zela nahi duzu deitzia? Bizitzan? Bargak esan du, Torrek esan du, beak aurkeztuko ula zein nahi zen. Ez nik ere ez dakit. Baina, ja... Bai, Ja, igual izorratu indet. Ez dakipa. Bueno. Bai, igual. Tratua, berez. Joe. Bueno, ikusiko du aurrerago, ez? Bai. Aurrena gu saio estrukturatua da. Bai, hori da. Bai. Beraz. Bai, urrengo ordu bete hitz egiten pasatu behar du, ez? Hori da, gure plana, ez? Hori da estruktura. Hori da, struktura. Eta, bueno, behin hori esan da, urrengo... Urtenko lehenengoa. Zer? Gutxitan betetzen da 2025ko lehen saio hau historikoa da. Ez da berriro errepikatuko. Bitu. Ez? Hola hartu, bai, hola... Ez alda hala. Hola enokoan bentzeuta, baina bai. Bez? Bai. Bez, hola. Bai, nahiko eskasa, baina. Eskerrik asko. Eta hirugarren saioak errepikatu daitezke? Zen batekoa? Hirugarrenak edo, zazpigarrenako. Osa, lehenengo ezin da errepikatu eta gaurtik aurrera ja bai. Lehenengo bigarrena, egin. Bigarren lehenengoa. Hori eskura dago. Total, hau ere, lehenengoa izanik ere, berandu gatoz. Ezta? Bai, aurretik beste irratzea. Ikusten da, noiz ateatzen, Kevin, zuk hemen dara matzazula 2 urte. Noiz ateatzen da berandu, Ostia luzetan? Ah, mira, ostra. Bai, ez? Baitu, nik humorore atoko tartea utzi behar nula, eta... Bai, ez. Osondo. Ez, serio. Osondo. Bai. Baina ez dateako.
Ah, vale. Estateko. Bai, astelena alako, ez? Beraz berandu gehi. Eta berandu ere bai, aurrekan jabetu nintzelako, aurrekoan grabatu genuen zan, 100. saio, atxo. Egungarrena berandu egin historian? Berandu egiren podcastgintzaren Bai, historian. Ez nuke esango. Pues esan dezakezu, lasai edarrean, porque egia da. Ja. Eta eunetan eontzea zu? Ez, ni hasieran nuen. Ah, Bueno, Ja, esken, ja, ni sostain bezek grazia egin. Zela Ja. nien nuen, Ja. netzat ez da egungarrena. ja. beste batzuek esatu dute grazia egiten zietela, zure horrekoa zegonean, Ah, bai? Bai. Ni baino grazia. Iruñeko amets bat .0 hori izan ziren. Zein zan zure aurrekoa? Baina, Iruñeko amets 1.0 kultureta da. Eta zure aurrekaria da, Kaka. kulturetena. Bai, a ber, eske zinio se compara. Baina, bueno, ezu, Bai, jende kultureta barkatu badago. gizar, eske pilo bat abandonauta da zaitugu. Ja, bai, Eta kultureta bat gombiatu dugu, saio Bai, honetara. Que, por cierto, hortaz ez dugu itegin. Ze guk lortu dugu, 100 saio egin da, guk lortu dugu gure lekutxoa egitea podcasten munduan. Bai. Handixagoa, txikixagoa, edo hori guztia, baina lekutxo bat egin dugu. Eta lortu dugu famatuak esplotatu gabe. Hemendik ez da famaturi pasa. Baina, famatu iguruz hitz egitean truke bai. Hori bai. Baina hori da haiek ordaindu behar duen prezioa. Ah, bai. Famatu Bestela- esatea batik. Claro, hori da. Ja, bai, igual. Osea, hemendik ez da pasakirolaririk, ez sukaldaririk, ez musikaririk, halako jenderik ez dugu ekarri. Ja. Eta ala non, 2025ean, lehenengoak gara dugula. Famatua, bai. Ze maia gauza da, a ber, famatu da no gara Ni famatua eskala naiz. txiki baten espada, bez? Adibidez, familia mailan, azta Bai. famatu izan. Ez zure familia mailan, ez? Ah, familia maian ez hainbeste, eh? Ez zei uste ezagutzen... Hola, urbilekoak bai, baina bestela. Ja. Ne. A ber, ironia onartzen da gezurra, ez, Benetan. Ze eskalatan zara famatua? Ni, zu baino gutxio, eske zu oso. Zu oso famatua, zea. Oain gaina pelikula inberdezula eta bar. Bitu kontrarasoa, Ezin zan esan hori. Igozat. Ezin zan. Gozat. Ah, bale. Kontrarasoa. Kontralasoa, nabarmen. Zuk egin duzu berba gutxi, baina egin duzuna zorrotza, Bakizu zertako gaten gogoa. Zuek aizatenean hitz egiten, iteko, bu! Hola, publikoai, pa! SMR apurtzeko. Bai. Ja. Ondo. Igozat, temia ez bideo duzu, Egitzen zuri buruz eta ze Ja, kapazitate. Guk ekar genezake perfectamente Jon Maia. Bai. Oso eskura dakagu eta gainera gure hildoarekin guztiz bat egiten du. Bai. Ekar genezake perfectamente txapote gartzelatik atatzen denean. Bale? Eta ez dugu egin. Nahi ez dugulako. Ah, bale, hori. Eta hala ere, Eta ala de gaur ekarri dugu, hori ekarri zue dugu, guztioekin, pues San Prudentziako bertsolarik onena. Nik uste hori izan dezakigula ez bairi gabe. Ni ez dakit. Ez? Bai, ez dago esteik. Ni bertzo. Bueno, hori ja, hori egia da. Gurekin ere badakagu, getaiko emakumerik interesgarrena, bere amaren ostean, noski. Ja, klaro, eskenik zan dizuet, izena ez esateko desapercibida pasatzeko hemen, Bai. eta ja Zer? datuekin... A ber, Zu guzti duzu, jentiak badakila zer den San Prudentzio, oinati horontza San Prudentzio rotondo bat. exactamente. Osa, hortik hasiko gara. Arrazoi. Claro, batzuk hau Euskal Herri eta diaspora 8 herrialdeak hartu Claro. kontutan, Ez que nik uste nuen hau entzutezula bakarrik nera nahiak eta ode izukar horiakoak taia. Baina esan diate, ekologistia? bai, Bai, baki zinen. baina esan diate, en plan, esan dia zuelen, en plan 1000 pertsona. En plan, ez? Joe. Asako. Bata beste metzetik. Momentu honetan, danak batea, entzuten da. Grabatzen egere momentu. Ja, anaia aipatu dugunez, esan behar da bai, Gipuzkoako musikaririk onena dela, bere naia kenduta, noski. Bai, Bez? Ze joten duzu? nik, Bai. Txindatak. txindatak. Eta Euskal Herriko baserritarrik autentikona bere aita kenduta. Hoi da, ba naiz. Iba, behitu nik onartu bihotzu gauzat. A ber, Oin arte ino ez dut esan. Horren lehenko audizio baino esango zutela. Mitiko nola gauza horrek pizten dozula eskuakin metxero batekin eta egin duela zu amoan. Ze zuziria, ozela, bengalak. Ni bengala bat, lehenko aldiz, nire bizitzan, bai. zuri esker piztu nuen. Bai. Eta bigarren aldiz, zuri esker. Eta azken aldiz, osea, nik bizitzan piztu duten bengala danak, zuri esker piztu dut. Baina hau bengalero jendea da, Baina etxea oso ona, bengala eramaten. Eta horren zatik errepikatut. Ja, ba, publikotik ezagutze dugun bakarra zialako edo. Ah, bai? Ah, Bai. bale. Eta nes ona?
Zeiot. Baina, barkatu, baina hortaz pizkat eitzen izan da saiontan, eta nire horitzen dudan bakarra da, Kevinek asko sobeto egin zuela, mugimenduko sozialistako ordezkari goren batek, A ber, baina... baino. A ber, zati? Ez ala? Normalean mugimendu sozialistakoak ez dira dantzariak. Bueno, baina jakendu Euskal Herriko mugimendurik jendetxunetako bat. Ja, bai. Eta Beraz. ni dantzarian ez. Ez que keben kimuakoa da, kimuakoak txispa gehiago da. Kimuak... Gaur zabitz, tabu asko apurketan, Ja, bigarren tabu apurte betuzula, osea... eskertzen dutzut, audientziak egingo dialako, baina beste alde batetik, errespeta une intimidea. Ja, hori desagertuta goia dana, ez? Bai, hori gisa gaina. Kimuak, jatorrizko kimuak, oin dela hogei urtelakoa. Justo, a ber, ni buruan bizitzan zoze epikoen, ez? Bai, Eta... epikuro. Ditzen dizute. Bai, horretik eta oztai epikuro. Eta, justo kimuak itxeuen, eta kasualidea ni bai orduan. Justo batera. Ja? Justo kimuak eta nik, eta ja, alde batera itxiot nire epikuro... Tasuna. Ja, ez dago olako aspirazioik. Ja. Bueno, pues hoize, orkezpen horrekin ikuste garbi dagoela. Osa, izarok bere lemoiak baldin badazka, pues... Gure zer? Izarrek bere aguakateak. Ez. Ja. Hostia, ez kasu gila, mierda. Haize negoziatzen. Bai, izarrak. Izarrak. Bai, izarrak. Izarrak. Bai. Horrela ondo? Ondo. Vale, Izar 2.0. Bai, Susana Izar 2.0. Izar famatua. Hau Izar famatua. Zein dagoen Izarri famatuena? Hola dituko diegu. Zu zarela konstelazio familiar horretan adituta. Nere ustez, eguzkia. Hostia. Bai, bigarrena igual Sirio. Han dicho, eguzkia. Eguzkia. Eki. Eki. Zu eki zen, zer eske? Eki. Vale, venga, Zer, gizki? Venga, bai. Eki atxerekin, ba. Oso maskulinu da. Euskal mitologia, ez amama euskal mitologia. Claro, es que... Beitu ze meloietan sartu zeaten, Falta da emakumean ordezko. Beste gizon bat ere falta da, eta horren ordezko ez. Emakumearena, Eta? Ezer, hori. Zer uste duzu, kupua betetzeko indugula? Kupoa. Eta hori gizki dau, kupuan kontrazuz? Karo. Zatik etorri zaurduan. Ja. Ba, graziete jazulako, eta... Satornerrek ez du balio, ez da kupua betetzeko? Bai, hori gisa. Eta hor, tio. Ondo hartu. Hori aitorpena izan da. Gauza goiek izan da, jazta. Struktura hasita dago, Vale. Orduan oin urrengo tema joango gara, adibidez? Vale. Venga. Dena ondo? Zein da urrengo tema? Adibidez, getaia. Getaia tema ona da, Bai? Ez da kontrolatzen. Bueno, ni kontrolatzeko horren bideoia, nola, egaluze aztegi bat injauia. Hori... Bai, egaluzea da atun mota bat. Bai. Bai. Eta hori da arrantza industriala nola izateko, ez? Karo, bai. Eta horrek elikatzeko pentsu erabiltzen da, ez? Bai. Eta pentsu horrek egiteko beste arrain batzuk, ez? Txitxarroa. Bai, bakizu dena, ez? Bai. Eta igual hortako gambiara faten za, gambiako arrainak hartu, horrekin pentsu egiteko hemengo arrainak elikatzeko. Claro, bai. Eta gambiako jentia? Ze? Gambian da. Gambiako jendeak ingo du. Hemendik Japonea esportatutako atun gigantea berriz esportatuta Gambiara. Baina getaiko alegrantziaz elikatuta, eta getaiko arrantzaleak potolduta de bai. Getaiko arrantzale pozioz horrekin? Bueno, batzu bai. Bai? Cash. Ez que gai polemikoa, bai. Igual ez da sartuko. Polemika da, Bai, nik uste berandu egin entzule entzat ez dela polemikoa, baino. Ja. Baino herrian bai. Zezen nahi, pizka hipia bediela. Bai, pizkat humusaleak. Zurduak. Humusaleak, ja. Eta zu guruzuna esan da, honen entzuliak homogenua diala, ez? Zeinenak? Irratzai honenak. Guri, zuena? Bai, homogenua diala. Ez daula diversidade guruzu zen. Ez asko, ez? Ja, igual ez. Ez dut uste. Danakola, danak... Danak igualak. Bai. Ze topagun eta juten dira gure entzuleek. Gaur egun ja... Akampada txikien, nola... Zuen musikariak... Akampada txikien irautza da, ez? Hori. Hor bai. Hori, EHZ. Vale. Bai, baina ez da topagun, bueno, bai, topagun. Hori. Baina horti aragoia ez. Bai, gero hori, zetaken kontzertuta.
Ez. Egongo zinazten, Gure ez? entzuliak, bai. Bai, Bai, gure entzuliak zetaken kontzertu. albokato paketeta. Alboka topaketeta. Bai. Alboka jotzen dana. Garatu? Ba, jendea jotea albokato paketeta. Alboka jotzen jendea. Me cago en... Ia, Bai, bueno, hori, bai. Igual gu iruretan zuza kulturatia, ez? Ez, baina sopela nitea albokato paketak. Bai, Bale. sople. Ez esan banu, ja joan zait albokakin, claro, eske alako referentziak emanda. Beyoncé. Ez zetak. Claro, zetak entzun, eta ja zindut beste zertan pentsatu. Beste zetan. Egongo zinazten, ez? Pantailan beste kaldian, bai. Mama, Zuzela 200 milioi zuzenean ikusi zuten horietako bat, Ez zuzenian, ez? Ez dara? ETB-en. ETB-en, emozuten. Eta Bai, hori, zeiritu? zuzenian, ez? Zen zuzenean hori? Zeharka ikusi nuen. Bai, igual zuzenian emango zuten, ez? Claro. Ze iruditu? Salbo batez. Lehenengo aldia holako zehoz ikusten nuela oroar, bizitzan, eta orduan euskal munduan bai, lehenengo aldia. Iruditu zutean, Beyoncé. Joder, nola ez lehenago buratu? Ez que hori da... A ver... Erratzaile honen izen burua badu, ezta? Vale, hori da tituloa ya. Nik uste... Bai. Hombre, meritua dako, ne ustez, beak? Zati, nien naiz gai adibidez tromboia joteko. Hori egia da. Bai, tromboia jotzeu ez? Bai, zuk jote zu ez, bai? Nik ez. Zuk ez? Ez. Bale. Hori pentsak genuen. Bale, eta gero bai, Palestinako banderia irakutzi duen. Eta ni justo Palestinan alde nau ez, bastante muerte gainera. Eta orduan hor esan hon, igual, zetak ondo du igual. Eta entzun dudanez, Euskararen alde eta hola ere jarri zan, ez? Eta Ramon Martikorena, no? Ramon Martikorena alde ere, bai? Ez, horri ontzala, kontatzen. Baina alde inbarik. Ez da, nola? Beyoncé zegoen horren alde, Ramonen alde. Ez. Vale, Ja. Bai, ez Filipa binoen kontzertu egin ze, eguen gauza bat, eta gero beste gauza bat, eta gero beste gauza bat, hori bai zela estruktura movida hori. Oso estruktura, zan fabrika da moen. Horre zegoen zerarako tarterik, ez? Hor improvisazio oso gutxi. Bueno, improvisatu esun ez da jago barrazatek ere improvisatu, ez? Hori bertso data buena? Jendea zerretu dala asko. Zatik. Bai, jendia? Claro. Ez que jendia nolakoa dene. Euskeraren aldeko aldarria iten asteasuko bat edo, ez? Bai? Nafarroan. Alde horretatik? Bai. Zer jende eta zari zara, neska? Ja, nire ingurua. Zure ingurua. Ketaia zare ginen izketan, nahi zuzen ere. Bai, zerretu da. Claro. Eta gero inoen osasun gintza publikoan alde, gure dauelako tratamentuak eta gratis egotea. Zen nahi du, Tratamentu gratis. Baina... Eta ze gaixotasun du? Edo gaixotasun, edo... Ostia, gaixotasun... Genero. Igual badu gaixotasunen bat, o? Bai. A ver... segura. Beti txuriz junda, mateo pizka gaixo, ez? Jaskera baduela. Bai. Baina... Ostia, justo gaixotasunen ninguna nintzen. Ostia, baina bitema hori gerotako igual. Bai. Venga, gero. Vale. Zertaz ari nien, getaiaz? O peio? Bai, getariaz. Ja. Getaian atuna. Zandeo. Elkanoak ja hola ze daude. Ja ez dago greba. Gaur? Bai. Alde eta aipatu. Zer? Gauza bat. Baina taburik ez aportu mez. Ez. Vale. Junaiz urbilea. Ez arauzko. Bueno, gustatzen zait eroskin liburuak lapurtzia. Eta junaiz urbilea, pentsatzen, hemen eroski handitan baino liburu gehiago ongoia, eta pentsatuet baino, karo, estia ongo onak. Eta derrepente zertzion Harry Potteren onduan, Usu Albertina. Zetkia zua. gure eroiak. Barakana. No, ez esan. Elkano buruz. Zurbileko, nun? Zurbileko? Urbileko eroskin zion. A ver. Bai? Bai, Baraka. gure... Justifiko hori. Kiturikan nago, Bai, Harry Potteren onduan. Harry Potter. Bai, eta esan dut, Ja. eta ja hori. Agian urrunago ezin da heldu, ez? Es que, urbilen. O sea, el cáliz de la muerte de esto, eta... Novedades. Gure eroiak. Bai, hori, bai, arrituta gatu naiz. Zer ikusiak hoi, Barakak eta Harry Potterek. Eta enuen esango hortik errazioa... Eta horrekoak ez, magiaren... Ja, zu baraktarik ez da zure biltzen, ez? Ez, baina hor kimikan alko biltzen dira, Oie gustatzen zait, asko, poting dabe magikoak... Hori nire gustatzen zait. Vale. Baina hortik aurrera ja... Bai,
Bai. Ze posatu. Bueno, Hori elkano. Elkano, ja. Ja ez dago grebari, ja gazteak moskortzen zaite Euskal Herriko gainerako gazte guztia bezala, oza, ez zuen boikoteatzen ezer. Hori, bai. Ez? Bai. Ja joan zan, ez? Gio eta gutxio mozkortzea jendia, alare. Oain, kiroldaren moda honekin. Bai. Baina... Bueno. Eta gero igual kritika batzuk egon zialako Bizkaia aldetik Drogan inguruan, eta hau nola zan... Aitor gatazkaz? Hori da, igual horreatik. Ja. Horrek eragina... Nik uste baiet. Seguramente asko bez igual, baina Nik pitu bat. uste, hori, nire liburuak enduzuten zurbilgo eroskitik, osea, nik endu dio lekua. Hori arte bere agortzen. Ja, bai. Drogen. Bai. Bueno, bai. Drogak eta herri mugimendu. Bai. Ez que gare baten segi amortuko drogan kontra. Ja, Baina erosen droga ez, alkoholan arde ad muerte. ja. De hecho, alkoholakin trafiko bileno segi. Festivaletan. Geta jarrakin aserretu itezian. Hori entzuna dut. Zentzu, segikuak? Beste ingurutako militanteak. Bai, zati, mobi gutxen zen mobidea. Karo, getaian jendea drogatze zan, da zan pixkat Bai? gatazkatsua, Baina eta orduan ze- bileretan esate zitzaien, buah, zuek ez tezu esertako balio. Baina gero ondoreneko festetan, Hor bai. denak eskatzen. Bai? Geta jarra, eta orduan pikatuta. Horri, ze, gerantxeko hipokrizia? Bai, Ja, haundia hor. ja, bueno, a ver, normal. Egia da, Urola Kosta gian ez dela laginik onena estrapolatzeko Euskal Herrira. Hori esan behar da. Hemengo porcentajea iepa. Agian norberaren percepzioa bada, norberaren herrian edo inguruan dela gehien drogatzen denan netan gehiena. Oñati, ez oñati, karo. Ja, ez dago Ez da ezertarako laginona, baina... Baina hemen bai. Gure inguruan bai. Hemen bai, ni Barakaldotik nator, eta Zumaira heldu eta... Zumaian bai. Bai, zautzen, bai... Bueno, en fin. Droga. Nik gaur droga. proba nuen droga bat, ne bizitzen lehenengo aldiz, eta dako zetakekin zerikusia. Auskidea delako? Droga? Ze? Zer da oskidea? Auskidea, pues, errimatzen dula. Zerrekin, zetakekin. Eta, Ez, Zeta. ez baina ote. zetak, eta, Ote. ote, peyote berriz. Peiote, zela berriz. Hori probatuta, kasu, Ez? Ayahuasca, zan. Zer da peyote, Kaktus bat desagertzeko arriskuan dauena, eta orduan europear plazertainekoak hartzen daue divertiteko. Eta zeitezu, txupatu kaktusa hola? Hautzak tragaumuan. Jan, hautzak. Kaktusa birrindu, Hori ez da, hori ez dakit. Ekoizpena ez dut ondo kontrolatzen. Ni gure noen ekologista izan. Nire pikotasun hortan. Baina, zela izango nez. Ja, peyote produt. eta zer agin, Osa, edo? ni ezin ez egin inoiz odeien nivela. Odeien ekologismo nivela. Sukar horia izatera, bai, baina bere nivelera ez. Bai. Eta bere podcastan ere ez. Austura metabolikoa, ozela? Bai. Bai. Hori. Ez dut inoz entzun. Bueno, baina ona da, nik ere ez dut inizintzun, Ja, baina ona. oso guapo dago, Bai, igual. Bai. Jo, igual jarraitu beharko genuke ez entzuten, igual. Ni orain lehatuta nago, Orain ezin dut entzun. Ja. Baina guapo do, Bai? Entzun du, kontatu diatenez, bai. Ostia, gero nigo bueltan, igual kotxian, igual, bueno, Are gehiago, esango nuke, egun berean, bi pertsona ezberdinek gomendatu diatela podcast hori. Diarrako gutxitan, entzule berdinak, zuenak eta bestiak. Bai, odei eta besteak. Baina, bat hori izan. Eta besteak Jimeno. Jimeno, baina, bueno, Ja. hola azten da. Bai, hola azten da. Bai, zu. Jo, igual, mago ez baneukan, igual entzuko nuen. Ja, Baina, pena. Bueno, eta peyote, bai, zer. a ber, zer sentsazio edo. Ez da sensazio, mongixa prodozu inoiz. Ez, ni... Da mongixan atzenengo arrastuen antzerako zoze. Akabera, bezala? Bai, Amaieran mongixan geratzen akabera, dena? bai, ez da SB, ez dotu SB, hola, da gorpuzkera raro bat moguan, baina ez da, bueno, ez da, igual dosisen arabera, ez dakit. Igual asako zekin, bai, ez? Bueno, droga guztiak, ez? Ez, uste ez, ez que mongixak uste tope badakola. bai? Ez da, asako jan, gero barruan da enbutu efektua moniken da gorputzen uste dut. Bai. Eta orduan da unik hori, hori izan uste. Eta, hori bain? Eh? Hori orain etorri zaiztu? Osa, probatzeko... Zeremonia batean hartu nuen parte. A ber, oin autokritika bat inleket. Bueno, Garai baten kritikau nuen hemen publikoki.
kolektibo bat, eta gurot, Bakiakin. erlatibizau. Bakiakin bez, baina erlatibizau. Vale. Zuk bakitzu ze taldean, zuri zela iku bihotzut? Zelako tu izan? Ez dakit. Zela adostu du lehen? Bere izena? Bai. Eki. Eki. Eki, bai. Bai, ibilbedi? Bai. Bai, esakutzu duzu. Bai. Bueno, ni behin kritika honitun, euren atzenengo CD-ko portadia, bueno, izena, titulua, da... Bai. Hostia. Galbaea. Ez que hauek ere oso fuerte pentsatzen dute, eta bestu, Galbaea, holako zehose. Galbae, ez. Baina, bueno... Martiaren arena. Ez? Ez, tresna bat. Goldea arena. Goldea arena. Orduan, bueno, hor beraien hiriburu tartasunetik, ez? Nekazal munduan apropiazio kultural bat. Izango balitza bezala, ez? Eta nik ino dena da, apropiazio kulturala bai, hartu nuen zeremonia txamaniko baten bezala parte. Dala, ez dela hemengoa, Mexikoko dela. Baina hemen. Oiza gizki? Bueno, jantzita dara matzazun praka bakeruak... Horren egun erabili. Baina horretan azten zen. Zer lehenko zan temazkala, bakitu zan temazkala bat. Ez tegitu zan temazkala bat. Da, hola, sauna monko bat, hola, iglu antzerako bat, mantakin tapauta. Eta barruan sartzen dira harriak gori. Vale. Eta gero ura gainetik bota eta egiten da sauna efektua. Eta hori sartu berdezu, eta hori da droga. Ez, hor sauna hortan zaude eta kantauta hola egiten da, albo dozu, nik ezin nuen nide palo. Zer kantatzu, en plan, juntos como hermanos, hola. Bueno, hori, bai, ez dakit, hori justo ez, baina bai. Eta ja nola egiten da. Bigarren patxaranetik aurrera... Venga, eta? Bai, hori. Eta gero ja gau pasa, eta gau pasa zeremonia bezala, lauta bakon zeremonia. Txentxen segundu bat oso askar pasazu hor, eta hor mandan gado. Sartzen zara hor, mantenan artean, kea daiola, ezin duzu esteitze egin ere? Aldo, batzuk, kaio asko dakoinak, aldo hitz egin. Nik, neikuen eukan, bizirik egotiakin, arnaz hartzeiakin, imaginau, min, airia zurraztik sartzeia, min zelako bero dauen egin. Bai. Nivel hori. Eta, gero, arnaz, tensiñoa jau egin da nik tensiñoa bajuko pertsonian ez? Tensiñoa askar jaizten. Orduan espita hobeto, igotzeko. Ez dut inoiz prou? Ba. Bai? Igotzeko. Zer, abai zer. Pues nun espero. Ez inoiz ez probatu izan? Bai. Euskal Herrian, zane dute, beste non baiten... Bueno, segi. Bai, zer, segi zer, zein galdera. Ez hori, hori ziren hor, kea jaten... Orduan, zinen mantendiu, esegita ezin nintzen mantendiu, eta hor lurrian nego nintzen, zati lurrian temperatura jaitxe egiten da. Bai. Fresko bezala. Hori zultaiek esatut. Arnaz hartzeko hor, zeinek? Zultaiek, ez? Horregatik juten dira, ez? Kea dagoenean azpiti jun. Bai, egisa. Eixe. Azpian jarri zinen? Bai, Kea goian? Hor bizira un inuen, eta jazta. Ondo, kabroi baten moduan, no? Sartuta, mantazpin? Bai. Eta... Bai, zimaz, hori. Zatiak kantatzen, kantuak, eta neikuen euken arnaz hartzeiak, inpenetan, Osa... Da gero, planazo hori eta gero, atea? Hori eta gero, errekan bainotxo bat, kontraste, oso ondo, hori oso ondo. Bero ura, noski? Bai. Eta gero jan, eta gero ja lauta. Gero jan? Gero afaldu. Hori arratzaldean zen. Normal. Gero afaldu ondo. Eta hori eta gero ja zeremonia lautakoena. Tabakoa? Bai, 25 pertsona artean konpartitzen da zigarro bat. Lauta. Imagino, 25 pertsona artean zigarro bat konpartitzeko zelako zigarro izan bidean. Claro, zigarro deitzea agian estan... Bai, zimaz. Zenbat eskukin hartzen zen, zigarroa? Bi eskukin hartu izan. Bi eskukin. Baina lau atzekin ikutu izan. Da, hola, protokolo. Osea, trokolo klasiko. Zer hori? Bueno, kuadrian 6 vuelta mateitu un porro mota hori bezalakoa, ez? Vale. Seguramente bastante handiagoa. Bai, ezta? Eta hola, da, eskertza kontuak, eskertza urari adibidez. Ez ga asko horatzen urarekin. Ura bastante importantia. Eskertza amari. Amakin bidezka horatzen normalien. Espadu herentzia bat artean edo behan etxea familia bezala loitu. Denon amari o ama guztiak? Bakoitza behan amari, baina amalurra oso presente duen egia zen. Natura, mendiak, basoak. Basoan zan? Zelei baten. Bai. Eta ez dakit hola, zimaz. Osea, jan hori dena, eskertzak eman, eta gero peiotazoa. Peiotazoa lau aldiz, lau toma edola, gau osoa zen, gau pasa. Raka. Bai, nuizan behin, tabakoa, eta nuizan behin, peiotea, eta gero kantoak eta hola. Zer, baina eza horitzen, kantoa da garrantzitsuena, horrez? Bai, ni kantau nuen, bai. Zer?
Xirimiri. Oso ibilbedi, Xirimiri. Bai? Bai. Bai. Bale. Xirarena. Hostia. Antzekoa. Xirimiri mendian Euskal Herrian. Oleko kantuak. Baina hori txamanek proposauta, edo norberaren peiotazotik. Bai, zuk alduzu nahi duzun kantua eraman, baina pixkat pegatu ibidea usatik. Dena batera. Eskorbutu hasi kantatzen, ez da pegatzen. Baina gutxi gara pegatzen badau, alduzu Eta peio ontze? Hor? Bai, totalmente pegatzen dago, que si aquelarre, que si sugua, que si ez da gehi, la mía, que ta gentilla, que ta... Gara. Igual, urrengo kontzertua olako zerbaiten iteu. Peio ontze. Bai, apropiozio kulturalen bat, seguramente, ez? Bai. Indigena batzuna, mundukoa. Bueno, ya bat gutxio, ez zaio, ez? Hemengo mito guztiak ez dut erreditula, ja, ez? Ja, oin arte bilia pixkat esplotatzen bertako indigenak, ez? Euskal indigenak. Bai. Vale, venga, nila asko itzen dut. Oin itzen dut. Seguru? Bai. Osa, hori da, gomendagarria, bai, ala ez? Zer? Prozesua, eguna, gaua. Bai, ez da, bai. Gu ez gara entretenimendurako saio utxu bat, gure divulgaziorako balia du. A ver, nik horren apologia... Apologia ez, Informazioa. Ba, informazioa. Apologia ja larra izango zen. Apologia beste... Apologia kimuak. Ja etortu dunez, ekik. Ez nik suposaztuet. Nik justo... barkatu. Ez, baina tema horiek ari justo, baina ja... entoatzea zatik, oin zuen txanda da. Bai. Bueno. Bizo. Eskatu behar da barkamena gure jarraitzaile zutxuenari, hilazkan hori. Leporatu diguna, horreko zaian esan genula Joker Marveleko dela. Hostia, bai. Eta oso... Bai, azarretu izan, ez? Azarretu izan. Bai. Zerretu izan, porque Joker ez da Marvelekoa, da... Zera, Disneykoa. Bai, Disneykoa, ez? Ez? Bai. Bai? Ez zan BM, hola, ez zan? BM Doroski. Ez, baina, DC. DC. Washington bezala. Disney Channel da DC. Claro, Hostia, pillado. Hori da, Disney Channel. Vale, pillado. Vale. Disneykoa da, ja. Eta tipo guri kritikatzen, guk aipatu genuela Joker, eta Marveleko. Hori ezin dela hola esan. Ezin da, alako gauza seriotaz ezin dela hola itzen. Ez que jentia, hoi zatea, kapitalismoan kontra duelako amorte. Eta hor dongo aipatzen badugu referentzia... Jendea, azarretu da igual. Osea, jendea Twitter eusten nahi dienetik, pues, nondi botatze zu, orain, zure... Ta idatzi zue pribatutik, hor. Publikoki. Hau ez da. Publikoki. Ez que gente antika berandu gorra. Joe berandu egiko fanak. Bai, tope daude. Bai. Kontuz, Bai. Dago gente, eskerreko gentia... Ja, guain denak kritikatzen, hor. Bai. Kritika... Zuek kritikatu ez behin inoiz. Bakazute Twitter kontu... Faltxoa? Bot, nola da zatea? Bot. Bai. Osea, robot. Bat. Automatiko juten dena. Zuek, en plan, gilipollas. Ja. Hori da, bot. Kabro. Ez. Gainera izango bagenuz onartuko. Osa, gu ez gara EHUko nola da? Ostia, tipoaren izena, puto amoen artean jarri genuen. Arrapatu zutela hoteskundetan besteen kontra Twitter kontu bat sortuta. Twitter kontu faltxu bat sortuta. Joserra da irabazi una, no? Hori da irabazi una? Bai. Joserra abizten da? Jose Ramon? Joserra H. Bildu. Abizena H. Bildu. Ez da que no izan. Bai. Ez da. Twitter ez dakaten beste atxetia kurduak. Ogizue? Hostia, a ver, tema hau... Interesatzen zaizu? A ver, esan? Ez duzu ba nahi jungo, ez? June eso Twitterera. Baina, neia, es que zinio soporto hemen beste tabu apurketea, osea... Se pasatzea kurduekin? Sartu bizitza intimoen, denpoana. Bakizu, zer gertatzen venga, ba. Vale, esan. Ni gaixo bon naiz. Bai. Eta gaixo zaudenean, on behar duzu etxean. Baina etxea batzutan egiten da espazio fizikoa, baina handiagoa. Osea, egiten da astuna. Eta orduan azten zara ikusten gauzak, pues, agian beste gora batean ikusiko zen dituzkenak. Eta orduan, aurrena egin nun izan, lehen da iziko gunean hor, sukarra jotan egona, pues, zuek agertu zinezten podcast baten. Ostia. Orduan, entzun nun.
Eta, bueno, egia zen, sukarra zitzaidan igo. Ondorio gisa. A ber, testu inguratu ze podcast. Olgetan benetan. Olgetan benetan. Oin lehenengo kapitulu urten da, eta gehiago urtengo dira. Noiz urtengo dira, hilberritan eta hilbestea zela? Aizea, zure podcast hontan bestean... Maitale. Propaganda iten. Baina bestea... Bueno, bestian kolaboratzen naiz, eniz beti ni. Vale. Hemen ez bezala. Hori. Eta... hori, entzun nu, ondo. Eta, hor zozera gertu zen Kurdistanen epuren bat edo, la. Bai. Malike. Kasualidade bat. Tardan, nola, zuzauden hor etxean jodiuta, ez ez, hostia, ez diot kasurik egin kurdo, nire alde eskertiarra hor, ja, zizen hor, dardarka. Nire, venga, pues ikusiko gut Kurdistango bideoak, eta hola, zikera, pues, enteatzeko ban, nola. Eta zinintzen ikusten. Eta zan, hostia, Kevin hortan tope dago, ikusi nituen hor bideoak, eta momentu batean hor, oso epikoa dira, dira epikuruak. Topari dira, fasismoaren lerroa hor dago. Kobane eta hori dena. Eta hor, pagan behitu akatu ditugu, porque horiek ere propaganda guapa dakate, tipo bideo, jamaseko bideoak ikusitu zuen joiz. Egit dituzten propagandazkoa, de mitiko petardazo bat sionista batzuen kontra, da jartze dute hor mendian hor dago, tankea eta jartze dute gorri fosforitos. Pin, eta handi, segundutara, atatzea petardazoa eta zumbatzen dute, lehen planoa, errepikatzen dute petardazoa 6 aldiz, ez bauzu ikusiz nola jortze dute, hori, kurduek ere ditute. Ez nekien ni violentziaren aldarekapen maila hortara, heldu zirenik, gure kurdu lagunek. Autodefentsa importantea. Bai, eta autodefensaren propaganda, antza, ere bai. Eta ondo. Eta orduan hori ikusten, Turkia fasistak hiltzen, eta gero tartekatu zitzaidan bideo bat, nola, estatu batutako militarrak, ari diren Kobanen, base militarra sortzen. Baixa. Eta gero ja, jarraitzen zen kurduak bombak egiten. Eta orduan, Kurdistanea june dezunez, zen, aberia saltzen didan, injerentzia ideologiko hau, porque ez dut ulertu. Eki, zuk lehen galdera zeukan. Bai. Zein da galdera? Ez dakit. Ez que nik Kurdistanei buruz ezin eta portatu. Behin ez dakit asko. Behin deitu nion batei, esan nion batei osalanen antza zekala eta aserretu intzan derekin. Bai? Zinen antza? Osalanen antza. Osalan? Eso. Aserretu... Osalan da Servicio Vasco de nada. Eta hor bukatzea nire Kurdistango... Kevin, Ze galdera nekan ez dakit? Ez aiozu nola esaten den Osalan. Otxalan. Bai, bueno, ez da, hipotesi da. Vale. Ez aiozo bat egin genuen horrekin, Porrotxen antzaka. Bai, bastante. Eta zuk zeinen izan zenien, porrotxeri? Ez. Beste bat aizekana porrotxen da, otxalaren antza, otxalan, eta aserretu intzan derekin. Bai? Bai. Ze insultoa bezala? Bai. Joder. Bai, eta hor desan nun, Kurdistan, ez detikutuko gehiago. Hori da. Nik uste jarrai internazionalistarik egokino, gara hauetan, hori zen daiteke. Oain, nahiko nuke aditu gisa, bai. Hori pixkat azaltzea jendeari, porque jendeak ez du lertzen, Hombre, nik esango nizuke, egia esan. Bastante gustora. Erantzungo nizuke. Baina... Juntzea zu Kurdistanea? Eso. Nik ez da egia. Na ez jun. A ver. Igual ni jun. Igual zu joan, eta ere kontago. Ez que kontua esan deu nibiltzen naizela bertxularitzan da barta. Hor, mundu hortan esaten da, kontatu berdiala bakoitzak bere esperientziak, ez? Eta karo, nire esperientziak dia, etxean bizi naiz gurasoekin, esnatzen naiz, eta jaja, mierda bat. Orduan igual, junberdet... Bai, epikotasun pixka bat... Bai, igual junberdet zurekin mongiak hartzea eta Kurdistanea. Eukitzeko esperientzia. Kurdistanen mongiak hartu, Bai. Eta grabau. Heroina, pum. Heroina Kurdistanen? Heroina Kurdistanen. Osea, berritut esperientziak. Bai, ulerketa bat. Horregatik etorri nahi zoniari, bai. Bai. Igual, estatu islamikoan kontra, kriston heroinazioekin... Betu, hor da kasu... Oalde, orduan bai dala kriston esperientzia kontatzeko. Estatu islamikoan alde, jartzia? Puf. Ja. Zui, ez dut egin, txikoa, zuri, Zer, ja, mozorratuko naiz. No, bai, mozorratuko. En plan, la vida de Brianekoak. Hor da kaso, eskarri askoren urrengo diskoaren izena,
Bai, eske esperientzia Heroina bila, Kurdistanen. Ingu tratua. Bai, Vale. jutegea. Bai, venga. Toma, eskuata dena, Ostia, hotzak gotzu, Bai, eske... Mira, Kurdistan guapoa, Ez du balio orain jutea justo... Eskinera? Bai, hori, mapan eskinan ez. Jutekotan... Erdira. Bai, orain dago hor urtegi batean, eske bideo guaponako zen. Ne izan zidaten horre justo ino gonda gobernu aldaketa Sirian. Bai, eso se gertatu da. Eso se gertatu da. Hori gertatu zanean, en plan, rojaban, ja kalera armak etara guen, eta armak banatzen, peñanari, en plan, ja batoz. Eta ez zian joan. Ah, ¿Qué más? Zen june. Es que la hostia, Ba, eskone. Gaur egongo epikureismoa hor dau. Hor dago. Duda. zuek, ze ingoz... Bueno, ja, eske, igual gauza ilegalak ezen ja kontatu hemen, vale. Vale, Next. Bingo genuke. pasau gauza legaletara, venga. Bai, ez galdera banekan baino. Etaz? Ez. Vale. Ez. Ni kontatzen dut, zai peiotia igual ilegala da, ez dakit legala da, no ez? Baina berdin. Ja, ez du hori, Hori ez dakit. Oain ulertzen dut lehen esan duzuna. Ja, Berez... ez dakit. Ez du balio landarea denez, Kaktusa, Kaktusa landare da, bai ba, biziduna, Bai, bizuna. bai ba. Bizun bat. Da, aloe bera bezala peiote hori. Ba, hola gozaz. Piskat, Claro, zenda belarra. alo bera sartzea bezala. Bai. Ja. Ze zuk pegatzei zue, kimikoa ez kontsumitziak. Itxuri dakot. Bai, Zatik, ne melena ruxotik. bai, moztu indu. Ia, Euskal Herria, Euskal Herria, ezin du. Donaten nezuela idea. Ez sartu nahi pertsoniekin. Vale. Claro, bitu. Sartu nahi personajeekin, Ja. Claro. Kevinek egin du Turkia bat. Ezko Kurdistanea ez da jun, baina Turkia bat egin du. Turkia ulia jartia da ez dauen lekuan. Bueno, Turkia egin duzu, hilea banatu mundura, ez? Vale, Nonbaiten egongo da Bai, esporto. zure Claro, matazta. baina, hilea donatze horienik ez dakit ondo da honi. Azkenean donatze ezu zure intentzio on guztiakin, da, erosteutea beratzek, orduan. Segun zen presioetan. Depende, bueno. Presio, kilua euro bat? Ez da inbeste, Baina gero peluka iten dunak, Kilo bat hile. Kilua bat euro Ahu. bat, da oso merke. bai. Zuke zenekan kilo bat. Eta beti hilea zenekala, ez? Ja, ez enokon. Ez kilea oso efimero, Bai. oso pikurua da, Ja. Bai. Total, Kurdistanera zuzenean irratsaio bat eman dugula eta arroi hori dena. Bai, hor, pekakan oso zaila da sexu nola? Sexu bidezko transmisio infekzioak. Ez dago... Osadik ez nolako gauzaik ez dira praktikeien. Baina hemen posible da. Hemen, Euskal Herrian gut esan. Ze kontaminatzia. Bai, hemen posible. Aurrekoan, barkatu, Ez, bai. Kutsatu zinen. Ez, irabazi nu lehiaketa bat, Bai, bai, Zerena. transmisio sexualen inguruko Handiena. galderakiten. Bai. Vale, galdera batzuk Eta ingotu. oparitu zizkiaten bi kondoi eta txupatxuz bat. Te lo juro. Handik ondo eta txupatxosa. Vale, aldotzut galdera batzukin. Bai, Vale, virus jatorriko infekzioak. bai. Vale? Bai edo ez esan behar. Bai edo ez. Venga. Iesa? Bai. Txon, eskaitza izaten bai hola buruakin, baina, Ja. Karo, igual la I, vale, konfunditzeko. Bueno, zu ikusi. Venga. Zu konfiago edo ez. Virusa, Bai. ez dakit. B hepatitisa? Bai, Herpes genitala? bai. Giza papilomaren virusaren infekzioa? Bai. Eta zitomegalovirusen infekzioa. Bai. Bai, danak azertu duzu. Bai, Ostia, oso ondo. oso. Vale, eta bakteriar jatorikoak. Sifilia? Bai, baita. Gonorrea? Bai. Kladimiasia? Bai. Txankroidea? Ba, txankleta, Txankroidea. Bai. Eta uretritis ez gonokosikoa. Bai. Oie dena askazu. Ez, ni bat ez. Ah. Horrokan proba inoen, fanintzen osakidetza. Ta dena ondo? Eta, bai, dana ondo. Garbi. Nei gaur eritzi zait, zitologia iteko proba iteko mesua. Oizetako Ostia, zorionak. Bai, Hori Ya da, está, ya mendik aurrera ya bai. dena. hori zatea, prebentzio kantzera Prebentzio, horrekotzun? bai. Sexu bidezko transmisioa da bire, ez? Bai. No? Baina ez da kancer kontua? Bai, baina, ja, ez dakit zer dan. Jakin beharko nuke, baina, bueno, ba. Zer zein dizute? Beste gauza bat ez dakiten eta jakin behar nukena. Zer zein dizute, Bai. hori seguro. Ja. Ja, bueno, eta hoitako baten bat, osea, Ez, eukiezu eta ez- bildurra eukitzekoa. Beldurra, ez? Bai. Zuk? Osea, Beldurra?
Beldurrik ez, baina egin ikuste baietz, ez? Ez zaituzte, noiz bait, ez hori beti izkatu behar duzu? Hau eskatu inbezu bai. Zer? Hau, probak egiteko. Ja. Osea, ez da sartzen mitiko laneko horri biziotan, ez? Ni de palo. Ja. Atxiz. Galdetu nuen gaina, eta mierda, ordu hartu diot. Lagun Claro, batek eukizu. espeleologoa eta nola da, uretrotroiditis ez gonorreikoa, agian ez dago lan horredazkan arriskuen artean, ez? Hori harrapatzia. Hori gisa, bai. Naiztako, basuloetan, badakigu Euskal Herritarrek indutela denetarik. Lagun batek eukizun herpesa Espainetan. Egin ondoren felazioak. Azalpen... Fela guinoen? Fela guinoen beak? Espainetan eukizun. Eta ze fela guen? Galko, basulo. Ja. Induzketa... Vale. Bai, eta nahi esan oztain, gaur egun, hain zuzen be, adibidez, iesa ez da oso modan, ez? Baina, erlazio buko genitalak egiten duen gentiak, transmisio horreik bastante zabalketan dabitzela, eta adibidez horreitako bat da usteot, guztu klademiazia eta gonorre alda izan, eno seguro. Klamidia zer da, klamidia. Bai, baina klamidia gazteleaz. Klamidiazia. Barkatu. Bueno, igual klamidiazia, gonorrea eta beste bat, hori, hola transmititzen dira. Ja. Erlazio buko genitalak. Jo, Buko da agua. Agua. Bai. Eta genitala ez. Ja. Ze fuerte, eh? Bai. Ke marron. Ni bakizu, bueno, esket dena, nahi gabe, nola da, aurreko anitzen genuna. Autotune? Autotuneatzen gara. Osea, ez egon prestauta, baina nik ere hortaz izten nahi nun pixkat. Zer? Ez, gaixotasunez, baina bai, tramankulo ez. Batez ere, arrena. Bai? Ez? Sakila? Bueno, bakizu, ugaztun gehienek, bai, baina akil motetaz. Ugaztun gehienek, ezur laguntza izaten dute. Bai. Ezur laguntza. Ezur laguntza. Zer da, bai? Laguntzeko ezur bat. Alegia, zakian barruan ezur bat. Deitzen zaiona, Eski. Ke ask. makulua. Neko, erderaz bakulo. Eta horrek laguntzen dut ente mantentzeko. Eta kopula, denbora, kopula, txortaldea, short time, denbora hori luzatzeko. Balio adi bai. Baina zinek ez daka ezur hori? Ni bakit. Ni badakit, zuk ez dakazula. Ni badakit. Baina, izaldi zagitzei nahi intimidadetan sartzen gaur. Bueno, gaurko joera delako. Osea, Kevinek ez daka, esango nuke ekik ere ez dakala, martxupialek ere ez dakate, kanguruek, zeriguaiak, batak eta hori denek. Vale, orduan. Untxiek ere ez dakate. Vale. Ekidoek. Baina hori da. Eta ez da movimendu sozialistakoek, Esa, batek bez? Ekidakoek ez. Oiek ere ez dakate. Vale. Baina aztoek, zaldiek, zebrek eta horiek ez dakate. Vale. Baina, eta gu. Gu haude diskriminatutakoen multzo horretan. Eta baina oso ona da, porque kopula luzatzen duela, eta hori guztia, eta hori zergatik guk ez dakau, hori da, aurrekoan gaixuna egonean begiratu nuen. Nada, monogamonak garelako. Monogamoak? Antza, azterketa berri batek azaldu du, ezurra izatea orzean, populazio poligamoetan, no esaten da, ber. Txoen, eske pizkatola komplikatua da. Zu etza zientzilari, ez? Ez. Igartena. Ez naiz. Eske, Eki? gai hontan interesantea da, zergatik biratu zenun, oi. Gaizo nengolako. Zanaet, Egon nagolako. oso zakilzentrikoa, Ez, baina agertu zitzaidan. Bai, agertu. Algoritmoak. Bai, algoritmoak. Zanaet, zuk nahiko zenuke izan ezur hori. Ez. Gustatzen zait ondorioa. Ondorioa da, monomagoak garelako, galdu dugula ezur hori. Bai. Osea, gehiago direna, promiskuagoa direnak, mantentzen dute. Eta ez direnak ez. Eta da, monomagoa direnak, pues... Hombre, badao jende promisko askoa pertsona... Ezurra dakana, hor? Ez dakana. Ja, ezurrik ez dakana. Buru ezurrik ere ez. Horrek evoluzioaren legea orduan apurtu ditzen dugu, ez? Ja, dar. Claro. Bai. Bueno, gehiago gustatzen zaizuen ondorioa,
irakurri behar nun zientziak esaten duna, baina egia esan geratzen naiz horrekin. Oilen gertatzen zaien egiten zituztenak igual azurrak eta hartu igual hartzen ezurraketako azulotakoak ez? Eta Arkeologoak. o paleontologoak. Eta komposizioa ez, azurrena, gorputzena. Eta errebente bat beti sobratu egiten zen. Lehen ez egiten zergatik, eta gero, klaro, zen zuten. Klaro. Bueno, beti etzan sobratzen, klaro. Bakari batzutan. Bitu. Bai, eta gero derrepente, ez egiten nun jarri, nun kolokatu, derrepente azur bat hor, sobra, eta gero, klaro, asuntoa hori zugu. Karo, sekiten hor, edo agian aurregatik sortu zen adar bakarren zera, ez? Agarriko zuten modernon. Zuña basek izun datu. Osea, que hau dena zen fake era bat, ez? Zela fake. Osa, total, ez? Hori hola da. Bitu, nengo nahi gaizo. Ez, baina nahi atentzia itzait interes hori eukitziak. Kurdistango, Kobaneko, movida eta gero, hau dena, Ja. Osea, hau da, nada, denbora realean. Ja. Bueno, bai. Bizitza modernoa. Bai, hori sexologia be aipatzen da. Sexologia kontutan taula. Sí. Hori gizakiak, zakildun gizakiak, azurrea egukitzen kontua, eta gero horrek ekartzen dituen, mobidak. Bueno, beste batekin erlazionatzeko orduan, eta zela ez da nahi erresa hori mantenitzea. Bueno, gauzatxoa pasa. Ja, karo hortiatu errejon eta hori, ez? Osea, makulu... Ja. Oain naiz lotzen. Karo. Bueno, oso ondo, oso interesgarria. Saioa. Zuze. Zer? Ez da ez? Bai, ados, baina gai honek impactatu nau. Bai. Bai, zuen interesak. Jarriko beste gai bat. Bai, Baina, ezin da oso potolo izan, Nekazaritza. nekazaritza. Vale. Bai, Zer moduz dazkazu aguakateak? oso ondo. Bain biltzen. Izarore limoiak baina beto? Limoi horiek ez dakit. Ja. Aguantatuko duten. Baina bai, limoiak ere ondo, dena ondo. Oso ondo, eske zoriontsu bizitziak iztona da, Eki, dezka, aguakate batzu flipas. Ni oso, zu? Ez. Ez? Ala, Ja. hoi bada gai potolua, oina teatzeko. Bueno, ja, Justo. larreko justo melodia hundi. Ez, gainera esan dugu meloi hori Ezin dela. zindela ireki gaur, Baina, ingo deu zerbait zu animatzeko. Bai. Ja. Bai. Horregatik moztu ez Ilia, vida nueva. Ne bigarna adolescentzia bukatu alako. Zemat urte askazu? Oin injot justo. Urtia, zorionak! Eskerrik asko. 2025an jain dituzu? Bai. Zer, akuario. Ni de palo. Zertzea? Capri. Capricornio? Bai. Urtarria Capricornio da? Bai. Ah, Bueno, hogeta bir arte. pegatzeizu Capricornio, Bai? Bai. Ja, bakitzuz... Ez. Ez dakitzu ez? Ez. Ja. Zure urteak izan dira, Sobrak. Kevin? Torrena baino egun maleno, da ne urte gotitzuna. Ai, lost. Bai. Hostia, oso zoriondu. Hola. Hain somorro abiso barik, Bai, hori da, bai. Ta zure urtean noiz dira? Zure pegatzeizu Aries. Zui pegatzu zu apirian. Nik ez dakit hori zer dan, zergatik itzitu zu orain latineraz. Noiz ite dituzu urteak? Abuztuak... Ezin da izan, Leo. hau irratian ezin da izan, ez? Gero, Leo. abiria jendeak opaitzen dira. Bai, Leo zea? bai. Pegatzeizue. Bai, Bai. Mezu Ke ba? zara, rollo Ez takoa? dakit. Ez. Nire ustez beti arrazoi aukitzeu, baina ez dakit bakoitza. Bai, izarren rolloak eta hori? Bai, Zer karo. hori horti dator, ez? Hori bai da konstelazio kontua. Bai. Bueno, Bai. konstelazio ez dakit. Konstelazio Bai, familiarra. Bai. Hori familiarrez, hori astrala. Ja, bai. Konstelazio familiarrak ez ditzea, no? Bai, Bai. Hola, kasu Bai. aditu bat. bai, nahi ditu ez. Bai, konstelazio familiarrak. Aita, ama, Claro, Zaba. dena dazka. zeba. Ez. Bai, Ja, nahiz eta zuk nahi ez izan, ja. Bai. beti zaude txertatuta horrelako mobide baten. Bueno, igual egunen baten apurtuko. Oi. Familia. Giden jota Jakobak errekondoren ilgora ibera eta Ja. hor arte. Ja. Gillo ez. Zuk adibidez, hilberan moztu ez Ilia? Karo, garrantzitxo oso ona. Ez da kontrolatzen mobide hori. Ez. Ez. Ba, kalbo gatuko zea igual, Ez tezulako moztu behartzen momentuan. Egun txarra zenekala, Pues bitu, Turkiarena ezen broma. Sí? Bai, ala da. Bai, ze. Bai. Bai, ni de palo. Benetan. Azkazalak eta hilia moztu berdia, ba, ez dakit, hilgoran edo hilberan. Vale, bueno, enteuko niz. Ez que nik improvisai nuen aukeratu. Ja, ba, ondorioak izango ditu. Claro. Aurrera begira, seguro. Abenduak hogeta behatzi. Zer, Zer zan? abenduak hogeita, inusiente egunan horrengo eguna. Vale, baina hilgoro edo libera. Baina gigiazki moztu duzu, ez da broma. Ez dakit. Igandia,
Bai, oso ondo. Bai. Ostra, bai. Vale. Zan, Ari nintzen behitzen, baina, ez dut topatzen. Eta hori. Barkatu. Eta hori zer? hori konkluitzeko. Zer? Horoskopoa. Ah. Oso importantea dela. Ba, oso mitikoa da, ez? Ez dakizunean hor, ez? Egunkari gehienetan nola mozten zuten lehen azken horria, ez? Horoskopo ditzen da. Jendeak lehen sinisten zuen gauz hori, porque hori gainditu da, ez? Ez da gainditu. Ez da gainditu, De hecho, ni oin ikasten nabil hori. Horoskopoak? Bueno, buruz ikasi hori, ja. A ver? Lehenengo Capricornio. Bai. Capricornio, Leo, Cáncer, Aries, Gero Acuario, gero Piscis, gero Aries, uste dut, denau seguro. Aries martxoa. Bai, Gero hori- Tauro, gero Géminis, Hostia, gero bakitzu, Cáncer, gero Leo, Ikustu zaio. gero Libra, gero Escorpio, eta Hauts. gero abendua eta urtarrian. Hau doinua eta guzti. Gero Leo eta gero Sagitario. Ez que abendua eta urtarrian jaio dan jendea txait interesatzen. Abenduan Txait, tartarria. importa. Ja. Ez dut personalki hartuko. Ja, ez que ez dut zautzen, osea, Ni. zu, ja, ez que ez Bizki. garen lagunak. Ja, Bueno, invitatu izut nire etxea, baina. bai hori gisa. Eta ni Bueno, enez joan. hola esan da. Ni Ni joan. Ez, ba, entorriko zea. Etorkizunean invito esta solako, ez? Etorkizunean, Vale, bai. orduan, bai, etorkizunean joango naiz. Bai. Joango naiz. Txerri bajatea. Ostra, hori ez esan hemen altuan, Ja. Bueno. No rekomendatzen Esan dugu duzula. lehen, Guk ez dugu Zenbait gauza inorakatzen ezin diala esan. saiontan, oin, gero ja. ja. Oin beste batzuk akatzen badago, agujan. Hombre, ja behin lan hori hartuta. Ba, behin, bitu, kontatuko izuet azken anekdota. Iruñan neon San Ferminetan, lagun batekin txerriak hiltzea buruz hitz egiten. Eta pasasan ondotik tipo bat, Iruñako herrikoan, eta esan genion, zuk inoiz hil lezu txerri bat? Eta esan zuen, ez, baina pertsona bai. Bai, Eta hori. Ja, eta fijo egixe izango zela, fijo. Gero arte, no? Ba, ez dakit egia da noiz, baina gehiatu ginean, hor, iku jut, bromista bezala joan ginean, en plan, jaja, bazilatuko jau honi, ba, beak, toma! Ja. Ja, eske Euskal Herrian broma horiek... Claro, depende, zenbat urte zesken? Zu baino Bai, zarrago? sarrago. Orduan, ja, Osea, claro, posible litzake, a ver. adinean, San Reala... adina kontuan hartuta posible litzake. Ja. Hostia, animalizek adibidez ez da zorrekin adoz, ez? Persona kabotziakin. Animaliak? Bai, zela persona animalia garen. Ja. Animalistak, gure dut esan. Ez da, Ja, ez da iraultzaiek ere, ez? Osea, animalista iraultzaiek ere... Ez. Ez. Ja. Ez. Segun ze pertsona igual, Ez ez da da mal- guztiz Ez da animalia. Lepen? Lepen hilinda, ja. Bueno, Ja zindu akabo. ni Ja. postu nintzen. Oain Ez vegetala dakit, esan da. daiteke hori? Ez da animalia, ja. Bai, Oin vegetala. Vegeta, hori bilakatu ga petroleo. bai. Hemendik zenbat. Petroleo. Zu zarela bai. lugazpiko gauzetan. Bueno, 300.000 urte igual. Hori da. Petrolio bihurtze gea? 300.000 urtetan, baldintza konkretu batzutan, bai. Eta enterratzea egoenean gero eta sakonago enterratu, gero eta lehenago. Zer petroleo? Bihurtze gea petrolio. Baldintza konkretu batzutan, bai. Ja. Baina beste baldintza konkretu batzutan ez. Osa, ni etorkizuneko petrolioa naiz. Baldintza konkretu batzutan potentzial hori dago. Bai, Hori ikusten hola. zaizu, Bai, osea, ez da ezinezkoa. Ja. Jo, baina misio badet bizitzan. Zer, etorkizuneko zibilizazio Petrolio industrial bihurtzea. bateri... Karo, berezatea etorkizunerako inberdiala gauzak, ez? Eta landu behar dala borroka, ez dakiz etorkizuneko jendeantzat, bai, gu petrolio. Segun ze mundutan, mundu politikoan igual bai, baina mundu espiritualian oraina praktikatzen da. Petroleo jendea. Petrolio. Claro, hemen ere egonda, Euskal Herrian asko egon dira, pues, jendea petrolio bilakatzen aritu direnak. Claro, horrek ere, nik uste ingurumenaren aldeko jarrera positiboa sekatelako, ez, gara hartan. Ja, Lortzen da. Ez? ja, nik ere ez, baina, bai. Bua segitzen funzion patika egin. Bai. Esa funzion patika. Claro, eske, intelektualan artean inberda, bai, pentsatzeko sozienteatu ziala, baina, ni idea. Bai, eta gero galdera da datorrenean bueltan, zela reakzionatzen duzu. Ba, beste Tema saldatzen? Beste tema bat Bai, atea. ni gaur hola ikusi zut gaur. Karo. De repente pin, salto. Claro. Hostia. Ze momentutan ikusi supertxolari bat hor geratu dena... Ja. Katakroker. Ostia, azkarrak Batean gertatu da, baina zuk ikusi... Bera, hori inoiz gertatu da zaiztu, Nik, Bueno, zuri... nei behin nun txikitan, Ez. mikrofonua maian utzit esan nun. Bueno, agurrak ez de puntuatzen da, a tomar por culo. Bai, Bai. Baina esan duzu txikitan. Bueno, txikita, ez nintzen nahi txikia. Baina,
Berdin du. Baina, ja liga... Zer liga, ni Osea, naiz Gipuzkoako liga. txapelketan ibiltzen Keba, den keba. jende mota hori. Keba, ni ez naiz liga, ni naiz petrolioa. Bueno, baina ikusten duzu. Bai, nik. Ikusi alduzu inoiz katakroker geratzare. Bai, Hemen zaude... bai. Etorri zaizu laguna eta esan dizu ez dakiz zer. Bai. Lau bertxo eta ez dakiz zer. Eta bestea... Bai. Hola. Bai. Eta? Zuri, kasetaritzan, Ja, baina ez gara zuzenean ari. ja. Gehienetan. Zuk argian idazte zuzoze. Ni bakarrik, nik irakurtzet argiak. Baina hau da galdera, porque zu galdetzen diozu hola, eta bere gremioa sentitzen dira nola erosotua, zein da gizakiaren petrolio bihurtu, ez da? Claro. Erasora. Oso ona za erasotzen, Izau, ona erasotzen. Ez que, ni bakarrik irakurtzet, zure izena sinatuta asteko argazkia. Hori da. Eta dia lau lerro, eta ja. Hasi, eta Astero, boka. lau lerro. Osa, lan hori jarri dutzu herrian. Eta hau. Astero, Hostia. Horrek asko gura esan, zure kaseta ditzen nibela eta nibela. gero hola du hurbilen liburu bat. Ja, Eta bueno, egon nahi. joder. Hemen dozu, Lau lerro. denbora. Ja. Baina, onak. Bai. Txaborra. Ni Txaborra asko dago, Euskal Herrian. Planteatzen dut, pues, sodoku ez, no? Japon, haikua. Haikua ikasegi. Lagunak, oso posinago zuen irainak entzuten, baina ordu bete, no? No sé. Bai, no? Bai. A ver, ordu bete eta bi. Ez da izan oso interesgarria, no? Ne ustez ez du itxi zuri berbasko egiten. Ez? Ah, bai. Zer, bai? Zustez Bai, hobeto. Bestela. Ez die gutzi? Niago sensazioa ni berbasko inotela. Nere familia guztia zegoen da lagunak bildurtu eta honera etortzeakin zen hankasartzen oso nan naizta. Baina Kontatu bizatu behar ez duzu? ditudan datua kontatzen. Ja. Osa, gaina berbasko inot eta gaina favoretan, ez? Bai ba, ordu nobeto honik zitzaitia. Eta zu estrategi izan da, nei eta atean emobidak, ez? Este, sin más, no? Kimuakoak pixka taipatu ezu. Kri. Ja. Bagur. Osea, abizatu duzu aurretik, Claro, Ja. pertsona sozial bezala. Claro, es bueno, agian sorpresa. ¿Ves? Ja. Vale. Bueno, ja. Bai. O hendik gaizki sentitzen zara Ja, igual... mielek olgetan benetan egin bezala orain zuk hemen ere egiten duzulako. Akaparau, eta arrasau. Bai. Ez, ondo sentitzen naiz. Bai. Esateko nekoana, ez tenzu esan bastante. Ja. Egiatu. Vale. Ba, baitu, beste programa bateako. Bai. Hori da. Ta eki beste programa bateako, ez? Utziko dugu. Bai. Bai, zuek Osea. abitxat nahi zuen nian nietorriko nahi. Bai, Eskerrik asko. Bai, nahi beste? Nahi beste. Egin dezakegu inkesta bat, gure ordan artean. Eta Bai. egin... Nola, Tinderren da... Ez da izango lan gehiagi zuretzat. Zer? Argian hor inkesta. Jarriko du gure ordazkagune esklaua alaiak. Bai ala ez, eta aukeratu behar da. Eki bai, eki ez. Ja. Ez? Ja. Bai, inkesta. Vale. Jarriko du abakate baten argazki. Venga, Eta vale. ba. Bueno, ja. Hirugarren aldiz galduta, bai? Bai. Ba, jarriko dugu temazo bat aurrekoan ezagutu genituna. Ez, ezagutu duzu, ez. Bai. Zona. Ez. Ze hona diren, Ai, Dios, hor gogoian utzi behar dugu. Punto final, baina ditzen da.